Atauni erratian, Ezbaian, Gorka Santesteban. Eguardion guzti eta ongitorri Ezbaianera. Bueno, orain dela bi aste airean izan behar genuen, baino arazo tekniko batzuk izan genituen eta ez ginen hemen egun. Baino garba, gaur larun bata da, iraileko azengo larun bata. Eta mentxe izango nezue, guardiko ordu bata karte. Bueno, zaimu zuen larun bata, festari festa, lasai, beronekin, pixka nozkauta, Baina, bueno, donostiko izarra bezala hemen txegaudegu. Bueno, gauzta izango da, begira, udan bidaiak egiten dira, eta kasu enten gaur pizka turuti joango era, Japonera, Kyotoa, eta Tokokiora, eta Shinozukera, eta... Gaur, bi gonbidatu ditugu, bat, begira Japonen egon daudan, eta bestea, urte sabatiko hartu eta Japonera. Kontatuko egute beraien abenturak eta beraie bizitakoak. Eta gure bigarren partean, bertsoitza tartean, bertso agenda ipatuko dugu. Gaurkoan Bizkaiko txapelketa inguruan itzen dugu, Jonen Arbaizarekin. Bertsoaldi batzuk entzuko ditugu eta azken gomitean, gure Euskal Herriko agendie. Jazezue Gorka Santesteban gurki beroena eguardion guzti, Eta beti kanta berri batekin, eta nola ez gaurko kanta, izugarri. Azkaititi datorkigun bulego taldea, abenduan aterako dute diska berria, baina orden aurretik, entzun dezagun, zure begi horiek albestia, eguardion. Gelditu dezagun guztia, segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten, zenbat inertzia, zenbat sasiraultzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimugak begietan, orruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste, abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zuren eurrira sorturik daude. Zure begi hoiek nire munduan kasgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan kasgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Gehiegi pentsatzen dugu zer pentsatuko duten, lehen aldi gehienak aspaldi joan ziren arren, berriz entzun nahi ditut betiko kantu haiek,
izarrei begira orduek egan aldegin arte. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen aitorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen aitorrita ere, esperantza eta babesgune. Noiz hasi ginen bihotzak dionari uko egiten, malkoen edertasuna barrurako gordetzen. Noiz hasi ginen bihotzak dionari uko egiten, malkoen edertasuna barrurako gordetzen. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen aitorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ta horrela izan dadila urterik urte, ta horrela izan dadila urterik urte. Ataun irratian, Ezbaian. 無敵の笑顔だらすメディア知りたいその秘密ミステリアス抜けてるとこさえ彼女のエリア完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様今日何食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの何も食べてないそれは内緒何を聞かれてものらりくらりそう淡々とだけどさんさんと味噌で見えない秘密は蜜の味あれもな Batzutan udan bidaiatzea ondo dago. 一分は相手はさ答えて誰かをす Lekua deskubritu beste herrialde bat nola bizi diren aztertu eta bueltatzen geanen txip bat aldatzen digu buruan. 好きにさせる誰もが目を奪われて Gaur ez daude hemen estudian ez bi japonesa, baina bueno, ontako bi laguna juntatu idie ba Japon inguruan hitz egiteko. その瞳がその言葉が嘘でもそれわかる Eta agurtu egingo ditugu bateretik maiteagoa do, eguardion. Haio gozaimasu, hisashiburi desu. Ah, vale. Eta bestea Jon Lizarazu. Guardión, konnichiwa, ya está. Vale, oso ondo. Bueno, nondik hasiko gea, zergatik antzurekin maite, zergatik jun zinen Japonera? Bueno, ni lehen aldia, justo hain urte bat egon naiz, baina ez da lehen aldia Japonen egon nintzala, 3. aldia da, zehazki, eta lehen aldia 2005an izan zen, familia politikoan bizizalako, eta aukera izan nolako bertan hilabete bat pasatzeko, eta liliuratuta geratu nintzen herrialdearekin, bai egia da, anime batzuk ezagutzen ditula, Doraemon, Shin-chan, Dragoi Bola, pixka denok ikusten genitunak, baina ez neukan fijazio konkretu bat Japonekin, eta bidai hori eta gero hizkuntza ikasteko irrikitan itzuli nintzen, eta urte askotan zehar ikasita gero, baina inon jun pixkat esperientzia bizitzea bertan gizarte mailan pixkat ezagutzea eta gehien bat nire japones maila hobetzea. Eta 2019an itzuli nintzen oporretan eta hor deziditu urte bat juteko begiratuko dut eta nire hizkuntza maila hobetzea. Eta zu Jon egon zea udontan 2 aste eta piko ez?
Bai, 21 egun izango nuke zuzen, bai, eta bari udako oporrak. udako oporrak munduaren beste puntan, bai. Eta zu zergatik hautatu zenun Japon? Bestakit, pixkatu udako oporrak planifikatzen da ziginenean, planteatzen ginoan pixkat opor haundi batzuk bezala, ez? Ez dakit beste urte batzutan igual etxe inguruan edo gertu edo ibili izan ga, baina, pentsa gino, aurten zeatik ez, opor urrutira junda, edo ez dakit olako, ja, esaten zula, ostra, kanpora noia, ez? Olako bat, eta ziginen herrialde begira, eta, Japon bazan, nik personalki bazan, herrialde bat neukana hor pendiente bezala, ostra, nahi dut jun, nahi dut ikusi zer ez? Japoneko kulturatikan umetan batez be asko jandu eta marrazki bizidunak eta asko iritsi da ona, baina gero horiz, bertara juteko gogo puntu hori bezala eta hortik Eta ze harritu zaituzte Japonetik? Nire kasun gauza gehiegi izatez. Claro, eske zuk egon zeurte bat, ez? Baina hala ere, lehen aldiz juten zeanen, naiz eta bi astetarako jun, nik uste pixkat informazio asko jasotzen dezun herrialde badala. Hainbeste gauzek atentzio deitzen dizute, nik uste kriston estres edo neke puntu bat lortzen dezula, positiboki eta negatiboki, baina hain ezberdina da hainbaten, Tokio gehien bat, hainbeste argi, usai, soinuak, ikustet denak harrituta uzten zaituela, orduan pixkat zaila da, nire ustez aukeratzea zehazki zerk, baina egia da, behar bada, denborarekin ere nik igual bizi eta gero, segurtasuna dela gehien harritu nauen gauzetako bat. Nik ezin dut imaginatu hemen hiri handi baten, Madril baten edo Barcelona baten, jutea kafetegi batea eta mailean ustea zure iPhonea edo zure Maca edo zure gauza preziatuak kafe hartzeko, komunera juteko eta inorrek ez dizkizu gauzak ikutzen. Tokio da munduko hiri handiena eta populazio handiena daukana orain arte eta oso arraroa da kriminalitate edo lapurketak eta aurkitzea. Posible da, nik ezagutzen ditu lagunak pasatzaiela, baina oso arraroa da. Bai egia da, nahi atentzioa ditzen zidala, nola jendeak uste zituen iPhonea hor botata, norbait egaztu zaio poltsa kalen eta 2 ordu barru hor jarraitzen do. Bai, normalean zerbait uzten baldin badezun nunbait, aurkituko dezu seguro. Bueno, nik hola anota bat, udan jointzen Ordiziko azokara, eta Ordiziko azokan bertan eta berramaten, ahaztu bizintzen poltsa, buelta oso emanon, eta orandik hor jarretzen du. Bai, baina, hori da pixkat, hemen Euskal Herrian igual leku batzutan, herri batzutan daukun, neurri txiki horren eta gertutasun horren adierazle, bai, ez? Baina, bai, pixkat, maitek adierazte zedan bezala, hori segurtasunana oso, ez dakit, da, batzutan, igual pasoleike desapercibido, gehiagon igartzen dalako arriskua normalean, ez? Baina segurtasuna ez da beti presente dagoen gauza bat, baina bai jartzen baldin maza pentsatzen, igual beste munduko, beste herrialde baten jungo zinen motxila aurrian, baina Japonen motxila aurrian eramatiak ez dauka, motxila atzean eraman da, ez dakit, lasaitasun hori daukazu, eta igual etza konturatzen momentua, baina gero esaten dut, zelako lasai ibili nahi zen ni hemen, ez? Eta, Bai, azkenen nik uste beste herri alde batera juten zera, asizirak hori ez, txokantzen zaizula. Eta, zu maite, denbora desente ukiezu hango biztanleak ezagutzeko. Nola dira hango biztanleak? Lasaia dira, azkarra dira? Depende nun. Adibidez Tokion nik beti esaten dut pasibo-agresiboak diala.
Bai egia da, jendea normalean oso lanpetuta dago, korrika dabil, ez daukate denbora, eta trenetan adibidez, bai egia da, lehen bisitan ez non hainbeste notau, baino bai egia da bizita gero, trenak askotan hartuta gero, normalean ez dizute gainea esaten barkatu, edo ez dizkizute gauzak hitz egin da esaten. Normalen bultza ingo dizute, guk esaten gendun erderaz, hango lagun batzun artenak te arroian, osea, kontu zibile barra daukazu, zatikan, bai, zu erdin baldin bazaude, eta tipuak presa bauka, igual do, invisible bazina bezala, eta venga. Baino egia da Tokiotik kanpo, jende askoz ere, bai, majogok dira, normalean irekigok dira, hori bai, normalean Japoniarra erreserbatua da, bere privatitasuna asko baloratzen do, eta bastante, ez dira malguak. Haiekin egia da, tratu basiko bat eukitzeko ez da hainbeste notatzen, baina haiekin lan egiten baldin badezu, edo tratu handiago bat baldin badaukazu ikusten dezu, normalean ez aiela gustatzen, ez haien pixkat haien iritziak ematea, edo gai pixkat sakonetan sartzea, gauzak normalen ala baldin badia ala dia, hori planteatzean behar bada aldatzea, edo hau igual hola hobeto, hori ez. Ordenagailuak bezala kortuzkiorketa egiten dira, eta hor geratzen dira blokeauta, eta ez hau hola da, eta hola da. Eta lanen adibidez hori asko notatzen da. Eta zu Jon, ikusi ez hola hango bizten altiz zerbait arraroa, o esaten duna maite hola da, o beste... Bai, ez dakitain sakon ez dute ezagutu jendea, baina hola kanpotik ikusita, nik gukin dugun bidaia pixkat izan da hasiera partean pixkat leku txikiagotan da biliga, eta gero berando junga Tokiora. Eta hasierako herrietan eta jende askok ez daki inglesez. Orokorrean Japonen jende askok ez daki inglesez. Baina bai herri txikiagotan eta horretan, igual gehiago igartzen dela, naiz eta ez jakin inglesez edo naiz eta ez ulertu zuri, beti daukela disponibilidade hori ulertzen saiatzeko. Eta zentzurtan, da hori, zuke saiatzeza esaten zerbait nahi duzula inglesez, ez dutzu ulertzen, baina berak kaso ingo dutzu, eta erantzungo dutzu igual japonesez bebai, eta zu ez duzu ulertzen ezer, baina bueno, helburua da, bakoitzak nahi da bena lortzia, ez, eta fin batera aiatzia, eta horretan saiatzen die gogor. Eta gero bari, Tokion ja igual, ingles gehiago egon leike, eta, igual, pixkat errezago... Nola ere, adibidez, inglesaren asuntoarekin bai daukate ingles makarroniko bat. Normalen, haiek dautaten alfabetora bateratzen dute eta silabikoa da. Orduan, askotan haiek hitz egiten duten inglesa, haien, azento horrekin edola, batzutan eretzako zailagoa zen, ulertzea hori, japonesa baino. Como japonesez hitz egiazu, zaten inglesez. Nik gertatu izan jate igual, inglesez hasi eta berak ulertzen dau pixka bat, baina, karo, igual, nere pronunziazioan ez da ulertzen hitz hori, tardoan ni jarri benaiz pixkat bere mentalidadean, bere pronunziazioa saiatzen replikatzen inglesez, berak ulertzeko, second beharrean, secando. Hola da, orduan, baina, hori, azkenean da, elkar komunikatzeko saiakera, eta beraien aldetik badago, eta zu jartzen baldin baduzu normalean. Eta ze gustatzen zaizue asko eta ze gutxi Japonetik? Asko alde batetik tren eta autobusen puntualitatea eta zerbitzua. Renfe ikasi. Mesedez. Bai, ez? Bueno, Renfek ikasteko igual bida itxi eta berriza zabaldu. Egia da Japonen badaudela askotan incidentziak, baino da pasada bat gainea hoitzezea gehien bat hirietan, porque gero egia da toki txikietan zerbitzuak ja ez dialain puntualak dira eta zerbitzua da txarra, baino bai egia da igual daukazula trena 2 orduro eta pixkat prekarioa dela.
baina baita da toki oso txikietan, guk esaten dion bezala linaka, dara el campo, baina hirietan adibidez Tokion, eske zan 3 minuturo trema daukazu, como mucho jartzen zizuten igual, hay un retrasos considerables, igual eske aurreko trena zeuzkan minutu eta erdi do minutu batzera pena. Jode, maite, hori nahi behun bizititatzea, Mazkera, esperentzia hori ikusteko bentza. Eta puntualidadean arlo horrekin bebai, edo zein atzerapen dagola abisatzen da trenean. Osa, aizaten dutzu tren hau atzeratuta doia, eta, klaro, batzutan zen atzerapena 2 minutu. Osa, Renfen hori puntual da, ez? Baina egia da ni ohitu nintzala zerbitzu hortara, eta batzutan ikusten honen, behin 5 minutu atzera uzan trena, eta tope txinau nintzen, como, ze hostia hogatik ez da iristen trena. Nire gertu joaten, ja denporada gineatzen dana puntual autobusa, eta zan, ez dakit 52, eta normalian da, 52 dago autobusan, 53, 54, ostra, ze pasau da, autobusa galdu du, aurretik junda, ni nator, ze da, eta etorri zan, baina pixka berando. Eta gutxi? Zeu zezola bueno, nik askokin ez dut bukau barkau. Vale. Bueno, a ber, txarrak ere bauzkade xente hor gaude. Komun publiko asko daudela eta garbiak eta papelakin. Baina garbiak especialmente, osea, han pitxixa edo kaka edo lo que sea iteana ez da arazo bat, osea, ez dezu pentsa ber, etxen imardet edo, osea, han edo zein tokitan, publikoak dia, eta, bueno, maravilla. O sea, eta askotan incluso, bueno, daukazu hor musika, que si tal, bueno, dala hango komun hauek garbitza izutela ipurdian nahi balin baezu. Bai, Bueno. Hala, zeo, no. Nahezuna. Urtxorrito, agorka. Joder. Ikaragarria, Gero hori, lehen ere hitzaiten egon geha ordena eta dena garbi dagola, dena ez, Shinjukura joten baldin bazea gauen edo bat dago garbi, Osaka ere ez dago oso garbi, baina orokorren konparatuta beste herrialdeekin oso garbia da, jendeak orden badauka, denek berdina egiten dute, pixkal robotik dauta daude, baina bai egia da orden horrek laguntzen dola gauzak ondo funtzionatzea, hori gauza txarreta honak, robotak izatea ez daukate pertsonalitate oso handia kara al publiko bezala ez, baina bai egia da egunerokotasunerako zibismo handia dagola, orden asko dagola, gauzak oso ondo funtzionatzen dute, eta hori pixkat denen laguntzari esker ez. Ze gehiago, garbia dela orokorren, haien ondare kultural eta naturala ere nahi asko gustatzen zait, baita hori izan da atraktiboa handi bat, ez? Nei historialaria naiz eta Japoneko historia asko gustatzen zait, orduan hango ondare kulturala ere gertu eukitzea, niretzako izan da goxoki bat. Eta, jana eta festival kulturalak, baina hori. Nik hor sakontukot, igual nire 5 puntuak izango dira hori, jana eta jana. Jana ze, arroza dana edo? Ez, arroza dana, ez, arroza ramena, aragiak, ez dakit, jana, orokorrean, ez dakit. Nik hori, saiatu naiz, beste leku batzutan igual, beste herrialde batzutan juteza kanpora eta janari oso desberdinak baldin badare eta igual esatezu, gaur pixkat, komatxo artean pixkat jai bezala, ez da, gaur jungo pizzeria batera eta jangu janari italia, ez, ni saiatu naiz Japonen olakok bat erez. Gaina, abixoa Japonea da dijozen nahi, pizzak ez do balio zertarako. Así que pizzak ez jan. Pizza ez, badare hola pizzeria tarteka eta hola, baina nik erakin eban ez, nik Japonera jun eta pizza jan, ez, pizza jangote etxian. Hori da, baina ramen on bat eta, eski gaina ramena juteza eta beti da berria. Ez da ere birramen berdinak, imposible da topatzia birramen berdinak, eta da, niretzat kaja de sorpresa oso potentia. Eta, klaro, urreko aldera, zuentzako, igual zuretzako, baino maitentzako anekdota bat? Uste duen gauza txarrak, baina hori salto ingo deu. Barkan orainik ez gara nik gauza txarrak, ostra, neukan bat buruan aztu jat, hasi mete. Vale. A ber, ni hauka lista bat, igual pixka gaiztoa emango, baina alde bat itikan
gizartea estankatuta dagola. Osea, da gizarte bat pixkat erdiaroan jarraituko balu bezala batzutan. Osea, Japonen irudia da pixkat oso teknologia oso moderno dela, eta egia da badauzkala gauza oso moderno, eta hori, normalen hori Tokio da, vale? Osea, spoiler, hortik kanpo, bueno. Baino, egia da, bai badauzkatela gauza oso moderno eta gauza super pionero asko, baino gero gizarte mailan ez dia aldatu, nik uste dut Meiji garaitikan kasi, eta hori asko ikusten da haien pentsaera mailan. Gero, aniztasun mailan ez daukate oendikan etxeko lanak inda, egia da Japon, naiz eta jende askok ez dakien anitza da, aparte japonesak ez dira como bertako originarioak egin batean, bai egia da historikoki jaba dara matela denbora asko, baino bertan bai zeuden beste herrialde batzutako hainbat kultura, zeinak batzuk oraindik badirauten, eta diskriminazio asko jaso dute japoniarren aldetikan, eta desagertzen nahi dira. Batzuk Okinawan daude adibidez, eta beste batzuk Hokkaidon Ainuak diala. Orduan, egia da aniztasun mailan ez dutela aniztasuna maite, nahiago dute denak berdinak izatea, eta denak robotak izatea egin baten. Orduan, oraindik etxeko lanak iteko dauzkate aniztasun mailan. Beste aldetik, pixkat gizonen aldera genero mailan eta emakumeekiko oraindik ere etxeko lanak ingabe dauzkate, hemen baino asko ere gehiago, eta horrekin ere gizonak bastante pervertidoak dira orokorren, vale? Bai dira bastante olaixillak, lasaiak, baino haiekin interaktuatzen baldin badezu edo edanda baldin badaude, bastante pervertidoak dira, eta horrekin erlazionatuta emakumearen figura ere dago oso infantilizatuta, umeak balira bezala, inkluso askotan ahotsak ere jartzen dituzte umeak balira bezala, jantzten dira batzutan umeak balira bezala, eta inkluso pederastia jotzen dute askotan gizonen, edo justoak, edo inkluso pornografia, ez da legala, eta inkluso adinaren konsentimentua aldatu dute goruntz, baino gizarte mailan egia da bastante pederastiaren kultura dagola bastante barneratuta, vale? Eta horrek egia da nahi behintzat atzeaka botatzen diala. Eta nik uste más o menos, eta oso kapitalismo oso basatia daukatela. Osea, zentzu batean oso erakargarria da, zatik denetik aurkitu daikezu, eta eske da, merchandisingaren zalea baldin bazea, izugarria da. Baina, han adibidez gastatzen dute daukatena baino gehiago, daukate kapitalismo basati bat, baina bastante heavia. Eta zu, Jon? Bai, ez, aipatu denakin pixkat ikuste zan baitxa, generoan ikuspegitik publikotik behintzat ikusten dian lanak eta oso bereizita da dela. Bastakite, trajeakin eta kalean zela da hanek, salariman deitzen dianak ofizinatik erten da, prakabeltzak eta alkondaratxuria danak igual doiatzen horrek gehienak, baina askogatik gizonezkoak karri dira, edo beste lan batzutan ikusten da oso bereizita da hola zentzurretan. Eta gero nik pixkate hilabete oso txarrian jun naiz Japonera, orduan japonetik gustatu etxatena da beroa eta ezetasuna. Eta humedade, eta jende asko pasau jat, zen moduz Japonen, bero. Eta benetan, bintzat lehor, ez, lehorra ez, oso ezea. Nitzen hemendikan jun aurreko astebete begira Japoneko Tokioko eguraldia, eta zan, ez dut nahi jun ikustenan 35 gradu, ezetasunan 80, esatenan, nora noia. Bai, sauna baten egotea bezala dago. Gero egisa da, modu batera da bestera pixkat renditzeza, eta onartzen duzu, eta onartzen baldin baduzu ez da haintxarra. Zan nahi dut, onartu behar duzu, txetik irten eta 2 minutuan, de reloj, izarditan nengo zala bizkarra bustita. Onartzen duzu hori eta jazta, ez da haintxarra. Ez, eramangarriagoa da igual. Baina onartzea ez kontu hori. Eta gero hori, beti bilibiza urakin edo zozer beintzat beti buruan eta beti pendiente. Aizi emateko tresnak oso importantea. Eta anekdota bat horren bai? Anekdota modan, aireportura jau ginean Tokiora,
lehenengo etara ginoan Japan Rail Pass deitzen den pase bat, hango tren kasi guztiak edo tren gehienak doan erabiltzeko pase bat, osea, doan aurretikan dirutza bat ordainduta gero. Baina hori, eta jarri ginen hilara baten, eta zegoen gizon bat hilara zaintzen, eta jendia sartzezan, eta justo papela etaratzeko leku horretan ezin zen maletarik utzi eta bera zebilen pasaporteak hartu eta entregatzen eta beste, eta gure aurretik zeren italiar batzui hartu zotzen pasaportea, tipua juntzan, inzitxoan bere papelak edo beste, eta etorrezen bueltan gure gana, guri pasaporteak ematen. Eta guk izan zen, ez, barkatu, aurrekoa, eta tipuak izan zuen, jode, ez que dano berdina zate. Ordan, claro, oso kurioso izan zen hori. Gu jun ginen eta guretzat danak ziren berdinak, baina aldi berian, beraientzat gu danok berdinak ginen. Arritu inzaitu ez maite hori. Bai, normalen, eske dia oso polaitak, osea, haiek daukate eta temaea normalen ez dizut esango ze pentsatzen dute, normalen izango dia, Mr. Wonderful bezala, dena oso ondo, dena tal. Bueno, barrein zeban hori izan da gero, baina bai. Osea, poco picaro. Eta nazarre, baina bai, zan tipo salsero bezala. Vale. Jo, ez que dano berdina zate, jiji, bai. Bueno, hori japones bati ez lioke egingo, Porque normalen kanpotarrekin eta japonesekin dauzkaten, osea, irteerak behar bada gurekin pixkala zaitu iten dira. Japonesekin asko zere, jerarkia batekin hitz egiten dute, eta hori guztia, así que... nire kasun, pixka zaila izan zai, porque hainbeste gauza pasa zaizkit, baina gero ez neon, zein izango da, oberen, ez dakizu oso ondo. Baina gero gora naiz, justo lagun batekin junginan Sawara da, herritxo bat txiban dagola, Naritatik más o menos gertu, eta justo hortzegon festival bat, matsuri bat, nun, ateratzen dituzten, prozesion bezala, karro batzuk, normalean shintoismoarekin edo budismoarekin, depende festa, dago erlazionatuta, eta talde bakoitzak, jainko bat eramaten do, normalen egoten diagun guztia, eta baita horrekin eraten doaz, noski, japonesek gainea aparte asko eraten dute, normalen hil arte, así que egun guztia zebiltzan karroarekin, dantzak egiten, eta eraten. Gaualdera ja, bastante edanda zeudenean ja, gut lagunatan ditrenera jun aurretik, geratu ginen gaueko farolekin, eta hola ikusten festivala, eta karro edo prozesio bateko karro bateko gizonak eta beste batek hasi zian kutsitxeatzen ni eta nire lagunaren arte, porque kanpotar bakarra ginen, eta hasi zian como, kanpotar hauek tal, eta hasi zian ingles makarroniko horrekin galdetzen, gaina, claro, pedo zegon, aparte, galdetzen, ondo geunden pasatzen, eta nik ez nion ondo ulertzen, eta esan nion japonesez ere alnola hitzein nahi baldin bazonta. Tipoa emozionatu zan, japonesez genekikilako hitzeiten, eta tipoak baino rollo de amigo, osea, tipo, tomodachi, eta nior, bueno, eta tipoa, torri nerekin, eta nior, ez lasai ondo gaude, eta tipoak sartu zian prozesiora, eman zian soka, eta esan zian, tira! Eta zizitzan, en plan, hasi nintzen prozesio guztikin hor istilu baten karroai, eta tipoa baino gaina hartu zian como mono de feria, hasi zan como de baitu la extranjera, mira que bien hace, eta nire llama, osea, gaina tipoa jotzen zian nola, como de, que bien hace, un maia, eta jo izan zian, a ver, eta gero azte zian iten, bono dori da, la dantzak, normalen dantzak iteituzten dakola udaran eta hola, eta claro, nik inoz ez nitu nin, orduan hasi nintzen kopiatzen beste, que si vuelta, que si eskukin, eta tipoa, baitu ze ondo iten don dantza, baitu la extranjera, bueno, oza nintzen, vale, mono de feria berriz, eta nire lagunak baina maiten dut da, eta hor nintzen prozesioakin, hor, kalle pa arriba, hor, bultza iten karroa, bueno, eta gero, ies intenta uno nite, baina tipoak ezian, ezian usten, bai, tipoa zegoen, mundu guztiai presentatzen, behitu japonesa dakila, zakize, behitu ze ondo iten don dantza, eta azkenen, lortu non, iesitea, baino tipoak emazizkigun lau zerbeza edo hola, nahi zigun hor, zakiten borratxau edo ze, baino kasi ez ginen trenea iritsi, así que bai, izan nintzen el mono de feria. Bai. Bueno, pizkanaka agurtu
zeragoaz, baina honen aurretik esan dizuek ekartzeko zerbait, zu Maite zekarri zu esate baterako? Ba, ni gauza asko gorkatan ez dezitzen. Sentitzen dut. Vale. Bueno. Nahi baituzu esango ditut eta gero... Bai. Ba, ekarri dut, muñekako kesi bat, erosi nola Fukushiman, emakume bati beak eskuzite zitula. Gero ekarri dut omamori bat, omamorik dira amuleto batzuk erosten dianak tenpluetan. Justo Fujia bisitatzea junintzen lehen aldiz erosinon, eta pixkazikina dago, baina eske asko protegitu dit, eta, bueno, nire omamori espezialena da. Gero, bi oparitxo erlazionatuta sento edo ontzenekin diala baino publikoak, lehen garai baten ez zeuden bainerak eta hola etxetan, orduan baino publikotara jute zian, eta ontzenak dira balneario naturalak, normalen volkanetan eta hola duten dianak, eta, bueno, nire esperientzakin oso erlazionatuta egon dia baita, eta gero, nire bi txartelak bat dala hango deneia, zairi ukado, deitzen dela, eta bestea da, seguridade sozialana, eta pixka hori, nire bisatuaren, bueno, gauza garrantzitsuena, nik uste dut. Eta zu, Jon? Bueno, nik ekarri dut lau izarreko dragoibola bat, kristalesko, bueno, kristala ez da izango, baina bai, ertiko dragoibola bat, eta gero hainbeste egunez palilloekin jaten egon da gero, baina pixkat trukillo hartu eta gero etxera bueltatu eta palillo gabe biltzeko zera horrekin, besaira bak neban palillo batzuk erostia eta palillo horrebe bai. Eta gero ja hola azkena hola pixka pelota pixkatzeko zuretzat gorka KitKat txiki bat. Ze ona. Zu baizela KitKata. Bai, nozbi. Bueno, oso ondo, mila esker biko hemen egon zaretarako pixkat Japon inguruan itzeiteko, ze da herrialde bat oso ezaguna da, baina batzutan ez dugu ezagutzen zer dagoen ez, eta pixkat eskerrak eman izueten hemen egoteko, eta beste aldera bueltauko zeate berriz Japonera? Noiz baiten, Maite badaki, bueno, bai, ez? Bueno, Maite, konto da ben historiara kontauta, boleto gehiago dauzka. Bai, noski, bueltatzeko. Arte de feria, hombre. Arte de feria. A ber, ni Santa Luzi. Itzuliko naiz nik uste dut. Bai egia da, denbora luze baten behar badaz naiz junko. Igual hori oin esaten dut, eta 2 urte barrua, Japona nijo hilabete edo. Bada herrialde bat nahiko nukela itzuli, gaina badaude toki batzuk, ez naizela iritsi denboragatik gehien bat, eta pixkazaiak diala iristeko, eta, bueno, logistika arazoa, gaina tifoiak, bueno, en fin. Tifoiekin gaina imposible. Orduan, igual ingo nituzke bidaiak konkretuki toki espezifikoiek bisitatzeko, eta bertako lagunak ere ikusteko. Baina nik uste dut oraingoz, beste herrialde asko daude, eta Japon denbora baterako hortxe gerauko da. Bai, bueno, nire udako bidaia izan da, eta ez dakite berriz itzultzeko. Egisa da itzuliko banitz, segurazki beste bidaia ritmo bateren izango litzakela, eta igual beste gauza batzuk begiratu eta beste egonaldi mota bat itxeko. Mi esker bikote, eta nola zaten da agur Japon ez, Maite? Bueno, normalen sayonara, baina ez dute erabiltzen. Arigato gozaimashita. Bai, arigato gozaimashita da eskerrik asko, en pasado, edo bestela esan daikezu, mattane. Mattane. Tantos besos que perdí en Madrid, me faltan tantas cosas que nunca te di. Pero yo que siento tanto miedo, tanto dolor, tanto sufrimiento. No lo entiendo, ni lo intento. Déjame que creo que es mi momento. Creo que no me va a valorar, pero sé que tengo alas, quiero echar a volar. Aunque sé que es relativo, tienes ganas de hablar. Cuando venía a mi lado se me echaba a llorar. No está en mi cama, alcohol se derrama. Fin de semana, me olvido del drama. Moscornau jata, rokonen etxe perreo. Zure eskutan gaur denboraz kartu.
zure ulian Patxara motila badauka gainean Zu bizitza egunez baina ni gabian Bukatzen bolurrian o bezura azpian Me está matando la ansiedad y no tengo tiempo Y culpo solo a tu onda por querer irte lejos Veo doble mi vida rodado de espejos Tengo puñales en la espalda que ni siento Está en mi cama, con cerrama Fin de semana, me olvido del drama Pasatzen du Biozerura Txeperreo Veranito mira playa que no quede Yo Sheripan Txeperreo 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 Ba, hortu zen dugu Japon inguruan, eta jarraian, jo Narbaizekin, Bizkaiko bertzozale elkartea eta Bizkaiko txapelketa inguruan itzen dugu. Une batetik bestera izango da, Itxaroten ari zarenean Agortzen denean Aleginak nahiko ez direnean Gutxinaka ilusioa itzaltzen da Bueno, hemen jarretzen dugu Ezbaian saioan Galdu dugunean Bueno, taren Bizkaiara goaz Goiziltzen dira Biharaziko da Bizkaia bertsolari txapelketa nagusia. Oituraren babesa goiziltzen. Eta Bizkaiko bertsolari txapelketaz gain eta Bizkaiko bertzozalekataz gain itengo dugu Jone eta telefonoz bestalde dugu. Kaixo Jone, eguardion. Kaixo eguardian zuei ere. Bai, zer moduz, ondo? Ondo. Azteko gogotsu eta prest. Hoi da. Bueno, lehenenik itzen dezagun Bizkaiko bertzozale elkartea, ez? Usteet 1983an sortu zen, ez? Hori da, Bizkaiko bertsozale elkartea bere horretan 1983an sortu zen, orain dela 30 urte, baina zukondo esan bezala 1983an, orain ezagutzen dugun elkartearen lehengo hasia edo lehengo elkarte hori, orduan, bertso eskonen elkarketa bat izan zen, eta 83an batu ziren, eta horregaitik aurten 40. urte hurrena ospatu dugu bai. Eta hortik irakurriet, hasierako hartan egon zan oso bertsolari Xabier Amuriza, ez? Bai, orduan, bertso eskoletatik zebiltzan batzuk batu ziren, baina egia da horren oinarrian bazegoela ordurako, bereziki Xabier Amurizak eta beste batzuk bertso eskolak sortzeko eta, bertsolaritzaren transmisioa beste modu baten ere emateko egindako lana. Eta gero sortzaileen artean, Cristina Mardarazbera, Jose Rabilbao, Carlos Ibarzabal, Koldo Tapia, taldetxo bat batu zen, eta gerora jente askoz gehiago bai. Eta azkengo hamarkadotan, nola igarro da Bizkaiko bertzozale elkartean, nola ibili da? Egia esan, sortu zenetik edo, hasieran esan bezala, hasieran bertso eskolen, bertso eskola batzuk elkartu ziren, bereziki garai hartako, tramite burokratikoei eta aurre egiteko, baina segidan argi ikusi zuten, transmisioan, hezkuntzan zutela beharrik nagusiena edo, egitekorik nagusiena, eta ordutik ona,
hori izan da elkartearen zeregin nagusia, ez? Eskoletan bertsolaritza lantzea, hori izango litzake transmisio lana, eta horrekin batera bertsolaritzaren sustapen lana, hau da txapelketa eta plazaren sustapena beste gauza askorekin batera, ikerkuntzarekin batera, eta baina ardatz bezala eta oinarrian transmisio eta sustapen lan hori da Bizkaiko Bertsozale Elkartean egiten ditugun lan nagusiak edo. Eta esan bezala bihar urria bat igandea, hasiko zeate ja txapelketakin. Nola ikusten da urtengo txapelketa? Hori da, zuk esan bezala, igandean bertan, bihar urriaren batean hasiko gara, Bizkaiko Bertsolari Txapelketa 2023arekin, udabarria bertxotan sailkapen fasea izan genuen, beraz nolabait txapelketaren hastapen hori edo eginda daukagu, motorrak orduan berotu genituen, eta, orain udazkenari ekiteko gogotsu gaude, naiz eta eguraldiak udara, edo burua udara eramaten digun, baina guk udazkenare ekiteko gogoa ere badaukagu, eta gu bentsat gogotsu gaude bihar mungian olalde aretoa betetzeko, bertsozalez betetzeko. Bai, gainera, bai udazkena eta negoi izaten dira bertso txapelketako garaia, eta hori ni, ibildin ezola Bizkaiera, ez naiz iritsi orain, Gipuzkoa eta Euskal Herria eta Nafarroa bai pizkat, baina Bizkaiera ez naiz jun txapelketa beti guztea, eta justo udazken parte horretan nola, igande hori txuba jun txapelketeko saio bat entzutea, Kristo izton plana da, Jon, Bai, ez da? Begira, orain artez basera etorri, aurten gonbidapena badaukazu behintzat, hori da, kanporaketa guztiak, zuk esan duzu moduan, igandetan edo, jaiegunetan izango dira, azken azaroaren batean delako, ez da igandea, baina bai gorriz margatutako eguna, eta, biharko guraldionarekin ere gonbidatuta zaudete, baina egia da, bereziki gogo gehiago sartzen dela, ez, igande arratsalde baten, arratsaldeko 5 areto batera sartzea goxo-goxo eta bertsoak entzutea, plan bikaina da. Eta urten, entzun dugun arabera, jende berria dago txapelketan, ez? Bai. Beti, Bizkaiko txapelketan, txapelketetan 18 urtetik gorako gaztek ematen dute izena, denek, baina 18 urtetik gorakoek eman dezakete izena, eta aurten ere hainbat aurpegi berri izango ditugu, esan bezala lehengo fasea gainditu dute batzuk, beste batzuk ez, baina bai txapelketa gaztea izango dugu, adinaren bataz bestekoa 28 urtekoa da, eta ez dakit 16 bat edo dira 25-26 urte zazpikoak, beraz txapelketa gazte izango dugu, eta aurpegi berriak kantuan entzuteko aukera polita izaten da txapelketa. Bai, azkengo txapelketa uste nire Bertsolari zizola, ez? Hori da, azkenengo txapelduna, hor 2000 bereze orain arte urte bikoitietan egin izan dugu txapelketa, 2020 berezea izan zen, denodak ikon bezala pandemia gaitik, orduan azkenengo txapelketa 2020 eta 2021 bitartean jokatu genuen, urte bitan bananduta, eta hori da, finalean puntu gehien lortu zituen bertsolaria, eta ondorioz gaur egungo Bizkaiko txapelduna nere Barzabalda bai. Bueno, txapelduna, Gipuzkoarra, urretxuarra ni zumarrakoan ez, así que handia, bai. Eta, markinarrek ez dute berdina zango, baina, bai, badauka hortik ere. Eta, ikusi behar aurten nola dijo txapelketa, finala uste eta abenduaren hasieran izango daudela, ez? Hori da, finala abenduaren 16 izango da, larun bata izango da, Bilbon, Bilbao arenan, Miribilan, eta, Bizkaiko Bertsolaritzaren festa handia izaten da, baina nola ez, Bizkaikoa bakarrik ez, Euskal Herriko mundu guztia, bertsozale guztia gonbidatu gura ditugu bertara. Pentsatzen, prestatzeko txapelketa hau, makina bat lan aurretik egingo zenintuzten, ez?
Bai, berez, txapelketa prestatzeko, ez dut esango urtediko lana izaten dela, baina txapelketa aurreko urtea bezpera, aurreko urte horretan makinatxo bat lan aurreratu behar izaten dira, denetik aretoak lotu, denetik apur bat, baina egia da, txapelketa elkarteak bultzatzen duen gauza bat da, baina talde antolatzaile bat dago, eta gero saioko bertso eskolen laguntzera izaten dugu. Beraz, taldean eta gironean egiten diren lanak beti egiten dira errezago eta posago batez ere. Izu, eskertu izu, gaur gurekin hementxe izana, ez baian saioan eta gure bertzaitzako tarte honetan, esplikatzeko pixkat Bizkaiko txapelketa eta Bizkaiko bertsozalekartearen sorrerera, ordeon bihartik aurrera, animoak, eta izango dugu elkarren berria, gero xago finali dira, igual beste deitxo batengo izuet, pixka nola junden, eta finali begira berze asmo dauden. Oso ondo, gu posarren, dei horren zain eta gure berri emateko gogoz, beraz esandakoa guztio konbidatuta zaudete, igande arratsaldetan, larun batetan, finalera, edo nahi duzuen horrezai horretara. Oso ondo jo nahi duzuen arte, eta animo. Eskerrik asko nahi duzuen edarte zuei ere, agur. Agur. Ezbaian, bertsolaritza tartea. Oso gustarako gamentxe. Jonen Arraizekin, Bizkaiko txapelketa bihara azten dola, así que animatuko zaituztet. Eta guazen agendarekin. Gaur Hernanin arratzeko 6etan atxeinen plaza Maianak izu oian arana eta Maiane txoperena. Orain flamenkuaren erregina omen, askixuko remedioza Maianekua, orruan sortua da zure flamenkua. Silaba txapelketa, dugu, amendu zen, talaldeko silaba, Sibera Purdi eta Baxena Ferreko txapelketa, gaur atxaldeko 7:00. Zure ontzi galdua Zumaian gaueko 9:00 Artadia auzoa, Maia Lujanbio eta Iker Zubeldea San Miguel dilata. Eta bihar Mungian, Olaldearetoan arratzeko 5:00 Bizkaiko txapelketa bertan, Txaber Altube, Izarro Bilbao, Mikel Goierena, Aret Katarain, Kolna Muniz, eta Peru Bidal izango bai dira. Oinatik bihar igandea balkoti balkoira 8:00 kale zarrean Aitor Minuze eta Iker Zubelderekin. Igandin festa bertso bazkaria bihar eguerdiko ordu 2:00 Baratzon elkartean Joan Anesi Jarregi eta Josu Sanjurjorekin. Zumaian, emakumeen etxea 2. urte horrela, amaiteretan emakumeen etxean, Usu Alberdi, Mirena Muriza, Onintzan Beita, eta Oian Igualanekin.
eta urnietan egun osoz, soso gauzuan, ametxatzeko zetan duen igaina. Gitanatxo batekin enamoratua aita San Antonio urkiolakoa. Badakizue, bertsaitza non eta agenda hortxe. Bueno, gaur bertsoaldi gabe gelditu gara denboragatik, baina hemendik bi astara berri entzungo ditugu bertsoaldi batzuk, Gure pekatu. Bueno, eta ez du aipatu ez da, orain justo iraieko azkengo azten garela, bertso eskoletako izen emateak hasiko dira, hainbat herritan, Hernan esate baterako eta beste leku eta beste leku batzuetan, así que animaten zaituztet, izena ematera azkengo 5 minutuak eta guazazen Euskal Herriko agendarekin. Ezbaian Euskal Herriko agenda. Bai, guazazen EAC kontzertun ditugun, hain zuzen ere, justo aste buruentan, hemen gure Euskal Herria polita hauetan. Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneku herri baten historioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Esate baterako, Zumarragan etxe berriko jaiak, Urnietan San Miguelak, eta oinatin ere, San Miguelak dituzu, Bihar igandea urria bat kilometroak izango duzu errenterian honetan, beste gozategi, Willy Drummond, eta ez dita Mikel Marquez beste, kilometroak horretan errenterian. Herriola. Zara, garaipenetan ere serki zuk egiten. Entzuten gara, ze amaiz elektrizitatea abestia. Eta gaur izan dira errekeler hau zokazkean, ze amaiz, belako ibilbedi, eta kutxaratxatx. Oinak guztirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak, joan egin zaizkit egunarekin batera. Bueno, eta zetak ere Iruñan izango da gaur zentralaretoan. Legazpin azokagunean agurtzen eta Jon Elustondo orain iguardean harriko bai dira. El meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un viu. Eta oinantin tapietareturi izango dira gaur,
Bueno, eta tapeturen ez mezez kantarekin amaitzera guaz. Orain, ordu batetan, azken orduko albisteak izango dituzue Joara Areizburuarekin. Gu hemendi bi astetara hemente izango gara ez baianen, baina zaldegin, hemendi pizka batera etorriko naiz formularekin. Aio, eta ondo pasa, aio. Galtza barrenetik gora eta gora datorra ratoia ez mesedez ez. Telebistara